Ailegatu gara Elizondora, Baztandarren biltzarra astear dago. Pixka teoriari du, baina honek ez du giroa zapuztuko, ze gogotxo gaude, así que haupa Baztandarren biltzarra! A ver, zu zara aduanako guardia zibila? Ez, ni ez. Zeba ez? Ni niz barrerakoa. Barrerako, zer nago guardia zibila? Ba, guardia zibila ez da unik ez da gertu. Hor, oide. Bai, banderakin, eta trikornioa orduan zera baten zuen barrerakoa? Bai, barrerakoak ere. Eta horrela eramaten zen edo aldrebes? Ez, hola. Osa, egin duzu investigazioa? Bai, indugo. Oso, oki. Eta nola sentitzen zara ora uniforme honekin? Horein galdue. Galdue? Hemen bi orduetara ja a tope. Bai, hemen horein pixket nervioso, baina bueno, martxa hartute. Claro, ja sartuko zara paperean eta ja a tope. A tope, ja. Oye, disfrutatzera. Oixe, esker mila. Kaixo, erantzuko dizkiguzu galdera batzuk? Bai. Nongoak zarete zuek Santa Ana irakurri dut? Tuterakoak? Gugea ez, Cervera del Río Alama, Errioxan. Errioxakoak, bale, eta tortu zarete ze urtero? Ez, lehenaldia da, bueno, eske gure herrian dakagu polemika, ze berez neskek ezin dute dantzatu, eta egin genuen gure taldea, eta horregatik inbitatu gaituzte. Gainera gure gaiteruak hemengoak dira. Behitu? Eta ze bat ezin dutela dantzatu neskek? Tradizioa esate dute, baina, bueno, azkenean Eliza erditik sortuta dago, eta, bueno. Baina zu esan duzu neri bortz. Bai. Eta sortu duzu taldea, eta imajak, eta ari zarete dantzatzen hemen lehen urtez. Bai, lehen urtez, eta hemen, eta jungea bai Logroño, Zaragoza, indegu ja turra. Eta nola sentitzen zarete horrelako egun batean, ez? Nik uste Baztandarrentzatela nahiko polita eguna. Ba, bueno, esan dudan bezala, azkenean gure gaiteruak hemengoak dira eta ere etortzen gea pixkat, haiei ere eskerrak emateko, ze gurengan konfiantza izan dute, etorri dira Zerberara dia edramate urteak etortzen, eta azkenean guretzat ere polita da hori, bueltan emateko. Hori da, ez? Eskerronez, ez? Eskaintzeko. Oie, ongi pasa eta disfrutatu. Eskerrik asko. Zuri. Karroza hontako jabea, ez dago? Nor da, zu zara? Nor da utxi dago? Gaizka, karroza utxik utzi dute. Sartu barko gara gu. Zerritakoa da? Anizkoa. Anizkoa. Eta aniztarrak non daude? Hemen gaude. Orduan zu zara karrozakoa. Nahitzen nuen hor eskapu egin. Exactamente, bai, hoixen. Lotxamata eta kamarak. Eta zer da hori da garbitzeko? Ordu zuen xaboia betikoa? Bai, garbitzeko, eta hau da nahi dugu irudiketu etxe bat. Lehenago nola, txirrita bere denborean bertxotan saiatzen zen neskazar bat entatzen, eta hori nahi dugu irudiketu. Eta baduzu hori historia ingo zu horrelako antzezpen bat edo nola egiten duzue? Saiatuko gara antzezten, alita bekien, baina nahi duguna irudiketu da gero txirrita bertso bat kantatzen etxeko Andrezarrari eta gero gurasua, Andrezarraren neskazarra barkatu. Neskazarraren ama saiatzen, gizon horrekin ez ligatzen. Osa, hor salseo. Salseo pixket, ligoteo pixket. Eta noiz egiten duzue? Momenturen batean edo egiten duzue beste? Ez, karroza guzean gango gara joku horretan. Bai, antzezten. Bale. Eta zergatik jarri duzue hor, garbitzeko horretan, ze jarri duzue, ze osto mota? Porque hori da tipiko, ez dakizu, baina hori da tipikoa, Bai, da 19. mende bukaera, 20. hasieran. Bai, zegoena. Bai, zegoena, pensat, bai. Eta nor daude hor ligoteon? A ber, joan dira, ja ligatzera, ja daude oean sartuta. Ni naiz. Zu zara ligatu? Hombre! Ez, bai. Nerekin nahi dute ligatu, eta bertza txirrita... Ez dut pusten undagon txirrita. Oi. Etorriko da fijo, ez zu, zaude ziur. Zerbait nahi badut etorriko da. Oie, pues ongi, pasa ikusiko zaitugu gero ligatzen. Venga, mi esker handi. Venga, aio. A ber, nongo alzare
zarete orduan malerrekakoak esan duzue. Bai, Eta etortzen zarete urtero. bai. Eta zein da plana? A ber, porque, karo, 4 ordu hor panderoa jotzen, Jotzea pandereta, eta gero batzu gelditzen dira hemen, eta estatzen zesuatzen dira. eta gustoko dituzue karrozak ikustea, hor zaldiak, ez dakizera, astoak. Bai, Bai, polita da, bai. Baina kriston historiak sortzen dituzte hauek. Kreatibitatea dauken nahiko garatua, ez? Bai. Zuek ahonditan egin alduzu horrelakoak edo ez da posible? A ber, ui. Bai, ez dakigu. Izan martzara bastandarra honetan sartzeko edo lagunen bat baldin baduzu? Bueno, hemen iken dute bastandarrak mino, nahi baldin baduzu hemen sartu, sartzen alko zara, nire uste. Seguro, ez? Bestela bastandarren baten laguna egin eta kitxo, esan, oie, pues nahi dut igo, eta listo, ez? Bai. Claro, listo. Oie, pues hori egingo dugu, ez nire igual urren urtean berdina egingo dut. Zer diozue? Ongi? Bai. Pues hori egingo dugu. Oie, neskak, ongi pasa! Eta kontuz behatzekin, Panderoa bestela, utziko dizue behatzak, ez? Gero egiten duzue behatzekin? Uretan sartu edo? Ez. Deus? Deus, ez du minik ematen. Ez du minik ematen. Ah, ez? Baina izango zuek kaio zuek, kaio izango dute. Oie, ongi pasa neskak eta gero gaude, bale? Berri. Esan diate erakutsiko diguzuela nola jeizten den. Ez dakigu. Eta nor daki jeizten? Gunek. Honek, zu dakizu? Aber bakizu. Hau da iztaile, hau. Baina... Ni osabakin, baina geldien martxan ez dakien. Ja, eske martxan da! Claro. Deporte de alto riesgo. Complicaciones. Claro. Eta nola egingo duzu? Aiba, zapatzen dizu da la movida guztia. Bota dena, Taki nola egingo ez dakit, a ber.
Momentu zaude lasai. Bai. Artora traki bertzela, ni 40 minutu zontatzen hori, deizten. Claro. Luze eta luze. Igual, egongo dira geldialdiak edo ez? Espero, bertzela. Ba, geldialdiatan pin-pan. Ordean zigora urbete, orden. Claro. Hora ere saltiko era, baina bueno. Oie, horiek daude, sagardoa dantza da, baina gero nola aterako da esnea zu. Gazna horai, horai hasi de gazna egiten. Gazna ez, sagardoa ikusten duen. Oie, arduakin seguro. Gure hemen dugu altxatu hor. Baduzue hor! Disfrutatuta. Hombre, altxatu behar da. Oso ongi, pues ongi paso eta gero bergrabatzen dugun, jo, ikusi nahi dugu momentua. Bai, gero. Horai deiztekin, gelditzekin, deiztiko dugu ardia. Vale, venga, ba, pues gero gaude bikote. Vale, mil esker. Agur! A ber, Periko, zer moduz? Periko, ongi? Ez du erantzuten Perikok. Nola du izena, ni Periko ditu dio, baina igual ez da... Olentzero deitzen da! Bai. Eta ekartzen ditu opariak ala ez? Ez dakit. Batzutan, Bai. kakapuskak. Guazen olentzero dagoela timido. Kaso matzak, iliazik La Guardia Civil. Kaixo bikote, Berruetako alzarte zuek. Bai. Eta? Zer zabete hemen, super guapak, ez? Bai. Ze bajantzi zarete horrela? Lehenago jantzen ziren horrela. Elegante jantzen ziren lehenago, elegante. Bai. Eta gustora sentitzen zarete horrela look hoiekin? Bai. Bai, noski baietz.
Hor gainera biak ez, Berroetako herriko katxarroa eramaten, primeran. Bai. Oie, ongi, pasa, guazen zuen karroza ikustera, polita dago? Bai. Bai, guazen ikustera, gaizka. Agur! Pasaiako portura llegatuko garela! Pasaiako portura llegatuko garela? Bai, bagazi Ameriketara. Hemen justo pobrezi dago eta sosbile bagazi, familia eta intzina atratzeko eta. Karo, venga, pues ni igual ere, nire txosik gabian nago. Nigen bai, baina baizu txartelak eta pagatzeko Ez? Pues orduen, a ber, kapitanakin solastu, a ber, posible. Kapitanakin solastu? A ber, ustatzen. Igual hauetako norbait utziko dit. Xosak behar ditu dala, a ber, esan diatela, xosak behar ditu dala, tiketa pagatzeko. Lanera? Lanera. Lanera, gu sosaitera, lanera, bai, pixketo antolatzera lanera. Zuek antolatzera, ez, bueno, ikusten zaizue. Zuek polizon moduan nahi baduzu sartzen zante. Zer? Polizon moduan sartzen antzate? Ta zu non? Gu ez, gu hor goian, gu pasajea ordainduta dugu. Badugu sosa gu, kortako. Pues sosa baldin baduze, ematea ez, pixka bat xaloako, Xaloako entzat ez dugu. Guk ez dugu sosa gehiago. Ez que guk diru ibiltzen duguna da, diru egiteko. Eta xaluan, bai. Hoz polite da, laguntzeko eta beti ematen dugu, beti badago sosa bat ere, bizket laguntzeko eta hola, baina, bueno, sosa metu. Aizue, baina ze berekoiak. Pues bagoaz beste norbaiten bila, zu? Bai, sos gehiago duen norbaiten eske, bai. Sosa inta vuelta. Ai, salgai, pasaje salgai, bai, pasaje bat. Bi pestetan, nahi duzu? Ez que ez dut pezetarik. Bueno, pues, men bi pestetan utziko azkizu, bertzenaz ez. Eurok ez dute balio. Zeba? Nada. Eta purito bat emango diazu? Ez da ere. Ez da ere? Bi pesta. Beste bi pezeta, baina zu ze? Horrela da. Ez que xalon ez dugu dira askorik. Pues es lo que hay. Es lo que hay, zu. Pasajea salgai! Ameriketara! Pasajea salgai! Pasajea salgai! Barruan! Pasajea salgai! Aizue, baina zelolako mobila duzu hemen? Ez que, hau gizon hau etorri da Ameriketatik, eta nahi dit baserria erosi. Eta hauek dire maizterrak, eta ez dute nahi saltzea. Orduan, bueno... urte itxiotan bizitzen eta orain agakute kendu. Diruekin ez da dena eroste. Arrazoi osoa dauka emakumea. Diruekin dena ez da eroste. Baina abizatu ziren aspaldi, nik etxea salgain aukela, orain daukat aukera, gizon hoi Ameriketatik etorri da, dirua badauka, eta saldu behar digu. Amaz dugu kanpoan uztena, lama, bieza adine baduen. Bai, baina, baduzu beste aukerak, badire beste etxeak. Bai, bilatuko zer gain gara zurekin bizitzerak? Bilatuko izue. Gain gara zurekin bizitzerak? Ideia hona da hori, bestela maiezu, maiezu. Ez, nik nire familia daukat eta beste baserrian bizi naiz baina. Ze movida. Ile batera pagatzen dezugu bihar dena. Hola, ez daike. Salsa rosa. Behar dugu guk, Lauta mar urteko Andres Alunei, nora utzi baizu bakarrik. Hola, ez daike. Nongo baserria da? Berrotako lixurietako. Berrotako baserria, egin barko dugu manifa bat Berruetan. Hombre, dudik ezin. Urrengo asteburua manifa Berruetan. Denak bildu behar duguan eta hau ez da onartzen al. Hombre, ez da bidezkoa, ez da bidezkoa. Gizon hau, unek ez du barkamenik. Igual, bakizu egin barko dugun. Hartu armak eta hila... Ui, zinuta hau telebiztale esan, baina bestela mariketako hori... Igual bai, trampa pixketiten dugu. Edo denen apizketena. Edo dena, adira hundiz gauz ez direla itena. Bueno, animo, manifa bestela. Agur! Agur!
Bueno, zigako txikiak ditugu hemen. Zer moduz? Ondo. Ongi ez da? Herriak herriko zera eramaten, ez? Super orgullosos, orgullosas, ez? Bai. Zer nolako eguna duzu hemen? Ze, egin duzu kriston, ostras, oial karroza hori, ez? Bai. Eta zuek egin duzu zuen eskuekin? Tira, guazen, bai. Bera da agintzen duena, ez? Piskat, karo, eske bestela gelditzen da zera hori, ez? Ez. Mantendu behar da pixka bat denbora, ez? Bueno, guazuen karroza ikustera, bale? Bale. Gero gaude. Haien, bustiko gaitu zuzu! Iepa! Aiba! Aher, zer zarete zuek? Guzi iepa. Eta, a ber, eske behar dute bozera maila, hauek ere behar dute bozera maila. Nor da bozera maila? Nor da bozera maila? Ez digo, hau da bozera maila, hau. Hostias! Joaten da bozera maila, ez dutera nahi bozera maila. Ez dutera nahi. A ber, zer zarete zuek? Zer zabitate lanean? Bai, atope lanean. Atope lanean dabiltzate. A ber, zuzara, bera da bozera maila. Ezakit, hauek ez dute hitz egin nahi. Haude lanean topera eta... A ber, neskak, zein zarete zuek banatzen? Pues hemen altire pixket zapatilentzat eta oinarriek más o menos sola. Zapatilen plantillak eta hauek dire larruek. Ez dute iten fundamentuik ere. Fundamentuik zer ez dute kobratu bar. Ez du balio nagusiteko, ez du balio. Kanporatzen. Mira este pollitek. Bai, super politak. Ez du balio nagusiteko, ez du balio. Ez dizue pagatu nahi? Ez du nahi handiz pagatu, ez du nahi. Haien, baina ze drama daude hemen baztaren. Eta hau nor da? Señorito, nor zarazu? Nor zarazu? Ni, señor Kortea. Señor? Kortea. Bale, eta zer egiten duzu, zapata egiten dituzuzuk zure eskuekin, eta? Nik inbartut erosi. Zuk erosi. Bai, larruzko zapata bihartut. Bale, eta zein aukeratu dituzu? Olatxukoak. Okek, dire olatxukoak, baina bihartu berriak aizaizkit gastatzen. Horiek politak dira. Bai, polite dire. Eta zuze, diru mordo dakazu? Bai, nik bai, batu soruak eta historioak. Ba, igual, agundu aldi oso aieiz, eske, ez diepte pagatzen. Orai banaiok negozietzea prezioa, ber. Bale. Baina ongi pagatu, Ongi pagatu barko. Bueno, kusko dugu. Ui. Hau niz goz pagatzeko atut eta bihartut. Dire biau pixket altxatu, bakizu. Ez lo que hai. Purua gustoko duzu ere. Bai, purua, hombre. Don Julián. Pues nada, segit gaut erosten. Perfecto, baina ongi pagatu zu, Ongi pagatu. A ber, merexi bali meute bai, bertzenaz ez? Merexi dute. Bai, zuk uste? Bien hola gaude lanean, hor. Egun da gau. Baina, bada alfer kuadril betorrele bai. Ui. Bada alfer kuadril. Aurpegira, Eso haien aurpegira. Erran behar baderten da. Ui. Seguro. Oye, animo. Bai, ungi zen, aio. Zapata saltzenago, bazen, zala zapatinera, elbete fabrike. Eta zapatak iten duzen, eta zinto hondo eta larruekin bakizu. Bai. Eozin gauz. Hor dituzue, lanean haiek eta gero zuek saltzen. Hoxe, bai. Hemen dugu jendare, badugu. Hemen ere jostunak. Bai. Hemen dire josturek, eta han larrueia, gero badaie inez, prozesua dena mantxoa, eta gero gu bakizu biziatra behar dugu. Hombre, atara behar duzu bizitza, modu bat ez beste. Bai, eta hau, alaba. Aupa, hola. Zer modu? Ongi, eta zuek? Ongi, hemen ber zapatak politak direno, Hemen saltzen, pixken negozia segitzen. Eta nola da joan negozioa gaur? Motxel. Bai. Bera ongi esan du. Bai. Baina, jendea animetiko da, Bai, hombre animatuko direla, noski bai. Animetiko da, Eta, bueno, hola segitiko du. Oye, pues ongi segi. Etxetik atzera saltzera. Pues salduko zuen mordo bat fijo. Hor dago tipo bat puruakin nahi duen erosi. Tipo, bira hori. Horre bazter guziek gurieken du. Ai. Bakizu horiek, nausi horiek, fabrikekoak.
Eta gu gara misiable haukoak, eta gu beti gutixo, horre denak, apor maio. Ja, ikusten zaio. Oie, ba, animo, ongi zan eguna, Esker mile, bai. Zer duzu hemen? Txistoleta morzilla. Txistorra eta guazen. Kontatuko diguzue, txistorra eta morzilla duzue. Eta gero sukaldatuko duzue jateko? Ez. Bakarrita ikusteko. Bai. Oie. Gero jamar dugu. Hombre, nik uste baietz, Bai. Gero, seguro egongo dela hor zuteren, ez zuren bat hor jartzeko, ez brasan edo. Bai. Oie, gero gonbidatu, Gonbidatu. Agur! Bai. Zertan ari zara zu hemen? Eltzia garbitzen, ziztorriteko. Baina hau da, nahiko zaila, ez? Horre, behar duzu kontzentrazioa. Bai. Nahasten da eta gero laiztu behar duzu eta ongi garbitu. Eta hau da, zure egunerokoan egiten duzuna, ez? Egunero jeki eta hau egiten duzu. Zer hiltzen dela bakarrik. Eta duela gutxi duzu ezerria? Bai. Eta nolakoa da matatxerri hori? Gustoko duzu hor egiten duten festa eta? Bai. Pusketu eta gero orai mondonga egiten nahi gara. Mondonga, ikusi dugu, horre duzuela hor txistorra eta morzilla eta deretarik. Bai. Gero gonbidatuko diguzue? Bai. Venga, pues etorriko gara. Vale. Aupai! Opa. Kaixo, bikote! Zer maldu zijoa erratzuko karroza? Ongi, ez? Ikusten dugu, orain begiratuko dugu, a ber, zertaz dijoan? Kasino bat, hola. Ui, kasino bat! Bai. Apostu egiteko edo? Bai, eta aurrek behitin jostetan. Aurrak jolasten dute kasinoan, Bai. Baina orain debekaz dago, leheno ez, oze? Ez daki. Ez da 2030an zepastuko den. Etorkizuneko karroza bat. Bai. Begira, bagoaz, igual jokatuko dugu ere. Xaloakoak ere sartu gaitezia jolastera? Ez dakit, igual bai. Galdetuko dugu. Venga, hau parieskak, gero gaude. Vale, aio. Hori da segurata. A ver, zuzer zara hemen, nondik atera da diru hori? Diru hori ez dakigu, ez dugu... Ez dakizu, baina hartzen duzu? Ezin dut... Por si acaso hartuko duzu? Bai, baina ezin dut zerran. Oie, eta hemen zer egiten duzu, erratzun kasinoa zegoela nik ez nuen, ez nekien? Ezin dut hitz egin, Ezin duzu hitz egin? Eta nork hitz egin dezake? Hemen inorek. Nola inorrek? Dena legala da. Dena legala da, baina ezin dut hitz egin ez dute oso ongi ezkontzen. Ez, barkatu.
Ateratzen gaituzue kasinotik? Barkatu, bai. Erratzutuko kasinotik ateratzen gaituz xaloa telebista. Jende importantea dago. Ai. Atera gaituzte erratzuko kasinotik, zu. Jende importantea dagoela. A ber, hauek, guazen. Ui, zer da? Kasinoa, egara jokuen. Oie, bota gaituzte erratzuko kasinotik. Seguratek. Seguratek? Posible da, daude arras gaiztuan gaur, Ja, ikusten dut, jende... Oie, begira daude, ateratzeko. Ez. Gaizka! Zu, erratzukoak, pues ni sartuko naiz berriro ere. Oie, aizue. Atera gaituztela berriro ere. Galdu du dena. Nik ere. Ez da posible. Ni Guadalajaratik torri naiz diru idaztera. Enteatu naiz hemen erratzu bazela kasino bat. Ja, ateratzen ari gaituzte, baina zer da hau? Hau violentoak erratzuko kontuz, txakurra, ui. Karo! Aizu, eta zuri zegatik ez dizute ateratzen kasinotik eta neri bai? Zer, atera, ni naizelako jefa. Ui! Ni naizelako jabea. Ni nahi duzure laguna izan. Bueno, pues ez, nire intereseko jendea ez zait interesatzen. Interesez mugitzen den jendea ez zait interesatzen, sentitzen. Ez da interesez, baina ez nahi dut. Osea, zure seguratak botan naute ja hiru alditan. Nahi duzu sartu? Claro! Ezin reportaje bat barnean? Claro! Bai, zatozte, orden bai. Etxeko nire etori. Bai, espera. Egingo diogu horrela seguratei. A ver. Bastu! Ja, segurata! Utzi pasten. Utziko diogu pasten, bale? Bai. Baina zuzera, jefa, bai, baina galdin behar du. Xaloa telebista. Egin behar du aseguratu, zona. Ezin da grabatu. Ez, egeda, barren, ez. No grabes. Oida, ezin da. Baina zuzera, jefa! Bai, baina seguridadetik erraten haute, legez ezin da. Kasinoetan grabatu. Ez hau zer da. Osea, jefa baietzio eta seguratu doka. Horrela ez. Zazpira, venga, zazpira. Nik goita. Ruleta. Zuk zazpi, pues nik sortzi, non dago sortzi? Oi. Sortearen ruleta. Ruleta. Hemen dugu sortearen ruleta, zematera da, 5. Ze pena. Baina ez da, horrela ez da jokatzen gertuen dagoena, zazpitik gertuen dagoena. Ez, hemen behar du zenbakia edo gorri edo urdin. Bale. Joko horrela da. Ya está. Bueno, nahi baduzu, mega. Erratzuko bilete batzuk, erratzuko ostatuarekin eta personalizauz. Oie, primera, mila esker. Bai, zuei. Agur! A ber, kuadrilla, zer diote arizkungoak? Irabazi behar duela. Irabazi behar duela, zu! Bai. Popera? Aixe. Bai. Ze sortu duzu, a ber, zer dijo akarro? Arostegiena. Arostegiari buruzkoa? Bai. Mezuarekin gainera orduan? Bai. Oie, eta eske hemen irabazteko eta nik uste erratzukok emango diotela diruan horbaiti, Txabal, aiek ere dute dirua! Ba, orduan igual bai, igual irabaziko duzue. Oie, ba, ongi pasa. Diegu, aukeratzen. Hori, a ber, printzipioz egin behar da pagatu gabe, baina, jo, kese, ez? Igual. Agian, izan behar dira 500 bilete batzuk hor prest. Bai. Oie, guazen zuen karroza ikustera, a ber zertaz joan. Agur! Aio! Zer dira plano hauek? Hemen gautzi proiektu ikeragarri betekin, egie da ezin dela hain, baina bueno, bileta bainan, denetik pixket, bueno. Osa, ezin da egin, baina da ikaragarria, orduan. Sakelera, takitxo? Takitxo. Ezue? Pixket. Eta, bueno, hemen dugu jende aberatsa golfean. Golfean ez zaudete zuek? Golfean. Golfean edo golfeatzen? Golfean jokatzen. You are playing golf. You're playing golf. What about? We want here in Arostegia, we want a camp of golf, but they don't do it.
fucking. Ez dute egiten, fucking. Ez dute egiten. Ez dute fucking egiten. Ez dute egiten, ez da gizioa. Ez dute usten. Bueno, baina zuek ekartzen duzueia. Oie manejatzen, goien manejatzen dute sosa, tope. Hor goikoak. Bai, sosdun goien manejatzen dute dena. Eta baina zuek ez dute egiten, baina egin duzue orduan zuek, hemen dago golf zelaia. This is not Arostegia. This is not Arostegia. Ez, hau da ondoko zelaia. Una hemen Palazio Arostegia eta 228 etxe bizitza eta golf zelaia luxuzkoa dena. Nik erosi nituen 4 etxe bizitza, nerea seme alabena eta dena, eta orain ez dute egiten, ez dakit zergatik, gelditu zituzten obrak, eta nik uste dut gelditu zituztenak, sartu ardire kartzelera, orain eskatzen zaio 20 urte, baina nik uste eskatu hartzaile 50. Ui, aizu. Bai, nik uste. Golf nahiko fana zara ez, porque hori eskatzea golfean jokatzeko. A tope golfa. A tope golfean, golfoa pixka bat zarete zuek, Eta nahi dut etxe bizitza hemen, Lekarozen, Bastanen oso polita. Baina gero torriko zara, ze hemen ide baldin baduzu etxe bizitza. Urtean asteburu bat, edo bi, hola. Eta hemengo jendea, ze? Ez zait importa. Ez zait importa. Hemengo jendea, hemengo putos paletas, hemengo jendea, ez zait importa. Eta fuera, fucking. Fuera, fucking. Hola, 500 € eta jazta. 500 € hemengo jendea eta listo. Hola, 500 eta jazta. Hola, fota eta listo. Hombre, 500 Lekarozeko etxe bat ez dut uste balioko duen. 2000, 2000, 4, 5, 6, errex. Erosi eta listo, sosa. Ui, sartu dizute hor? Orden mamarko dut makila, imar dut lana pixketa. Bale. Plana, ez lana, golfean lana. Eta plana horkoa. Plana, oie. Plana, sosa. Aizu nola dagoen plana. A ver, cuadrilla, zain zarete hemen. Aiba, de 1.000 euro. Batugu 56.000, así que sobran tugu. Edu pixket. Venga, vale. Baina zeren truke, porque claro, dirua gratis ez da normalean ematen. Bueno, zeren truke. Guk badugu sobran. Bai. Eske lehen esan didaten, hain zutela dirua erosteko hemen Lekarozen etxe bat. Pelotazo urbanístico. Baina, a ver, hemengo jendea zer ingo du? Goi gara erabakitzen pixket zein bar dugun sosaken, gara erabakitzen orai. Bale, baina diot, hemengo jende nora joango da, etxe gabe geratzen baldin bada. Pues oie, ez daiko import. Guk badugu, ez da gure problema. Ez dakigu. Hombre, nik uste zuen arazoa dela, erabakitzen baldin baduzu ezuek? Nik uste ez dago preocupatzen, ez dago preocupatzen. Artandarren hitze igual zaiku. Ui. Ba, igual. Ui. Mira, hori da karma. Karma. Batugu 56.000 €, así que igual zaiku. A ver, aztek, sosa egiten du zero entzune, Zuk uste? Gure ustez baiet. Oie, ez dakit, pixkat lotza gabe zaretela. Uste du. Gero debatituko dugu. Venga, gero debatituko dugu. Venga, vale. Ale, ados. Venga, a ver, cuadrilla, pixkat lotza gabe zarete zuek, Zain zaiate. Gara izkundara, gara munduko pertsona berenak. Estamos ganando mucho pasa. Mucho billete y mucho pasa de 500 €. Nongo azarazu? Dubai, I don't know. Qatar. No. Ez, no. Arostegia, we want to play in Arostegia. Okay, to the golf. To the fucking golf, okay? Fucking golf. ¿Tú quieres mucho pasa? Fucking golf, nahi dute jolastu fucking golf. Aupa, cuadrilla, zer moduz? Ongi, ebentxen, urteroko legez, karrozan. Oso, ongi, hemen ekarri duzue zaldia eta guzti. Bai, aurten indu kuxeten prozesue, dena, hasi menditi biltzen denetik, tailerrera, hemen lertu, kuxetakin eta gero merkatuan saldu. A tope? Dena aurten. Eta orain ze prozesuaren ze partetan zaudete? Oraintxe berian hemen nahi dire, ezpela mozten, bildutakoa, karri dugu, deskargatu dugu, eta orain mozten, gero lertu ingo dute, eta gero forma eman. Eta zure lana zein da, aizkorakin ikusten zaitut, mendian egiten duzu lana zu? Bai, gure lana da aizkorakin mendiragan, arbola moztu, ezpela, eta kargatu behorrean, eta etxera karri. A tope? Bai. Eta bakar batekin egiten duzu lana? Bai, depende ze terreno den. Terreno ona balima da karroakin, eta terreno txarretan, normalean, hola, batzen diogu maltsoa eta hemen. Topera, norena da, guztiona? Hau bai, hau guria, dena. Hau, berak erosi zu eta bien artean egiltzen dugu.
Oye, pues primeran, eta hor egiten dute ze saldu gainontzekoa edo? Hemen merkatue, bai, hemen saltzen dute herriko merkatue. Herriko merkatue. Bai, kuxeta, frutak, verdurek, gasna denetik. Pues ni nahiko gozenago, osea que bal. Aukera ona da, aukera ona da. Emango digute zerbait. Seguro. Joango ikustera. Vale, venga. A ver. Cuadrilla, zer duzu hemen eskaintzeko? Iltxaurrak eguleako. Vale. Probatu ditzazkegu, ea hona nauden edo ez jakiteko. Bai, badugu jamen, Venga, arrontonak dira arrontonak. Hemen, mira, justo ustela hau. Ostra, oso ona egia da. Ustela ez du gara usten. Eta gazta eta hau ere probatu ezaketa barratza edo. Bai, bauzu. Mira, zion ginola xuritzen da. Hombre, jau. Freskoa, Guiakin. Hau, egon gara biltze. Baduga auserki arroltza urte. Dena auserki, baino jendia xurre. Ez du eroste. Ona. Zagero gaina garesti dela. Zerbait ibizi behar dugu ere. Bai, gara saltzen, hemen bai jendea unitz, torri dire herrikoak, igendia eta erostera. Karo, merkatua. Lau peseta bat dituzu, hau ordaintzeko edo ez? Ez, baina, bitu. Peseta, non duzu? 1 euro! Aitzue! Badiu buelta. Ez da, hombre! Ez dakizue, baina 1 euro hemendik zenbait urtetara balioko du, hau baino gehiago. Bueno, aber egie den, ez engainatu guri. Ikusiko duzue. Etorkizunean, esango diazue. Ongi segin eskak, Kriston goxoa arrautza, eta, probatu gainera ekologiko, Ekologiko, ez da, garo, maneki emani. Eta gehiago nahi dure? Freskoa, Baina 1 euro kintzu. Dena behar, Ongi zan! Azalare jatea alduzuna. Telebizioa eta dena llebatu deunet. Hombre! Eta hau nivela. Eskermila, hau Tele5 eta nahi du Madrid enta, Noski, hau Espainia osoan, bai. Aizu, hau ez dut nahi jaten, baina botatzen diote zeran, baratzan. Baratzan hau dela hostia, Ongarri Arrontona. La leche, vale. Oye, ba, igual eramango dut ere, ez dut eramango ez. Ja, ez sartzen, eske ja nago beteta. Bai, sobera modela zaudezu, Bai, hoi sartzeko ez dela sakeilean txuski. Zikiniko zara. Bueno, bikote, ongi zan, Bai, berdin. A ber, merkatu nolgi joan. Vale, ongi pastu. Berdin. Ez dakit, hau dela gaztaiteko, baino... Ni deskubritu daudela arroltze guzek arratzeko. Beitu, eta horrela ateratzen dira arrautzak, Ongi ateratzen dire, bai, oso ongi. Forrogatu duan arrautzak goxoena. Bai, ona, dena duzu ekologikoa. Eta litxok ere bai, eta dena. Esan digute, ekologikoa gainera, osea... Espela. Hau, espelakin dena egine dago, eta, bueno, oberena da, gogorrena, sukaldatzeko oberena. Kontatu digute, joaten direla mendira egiten zuela prozesu guztia zuek. Prozesua, bai. Naga mendire espela hartu, gero espela egomar da idortzen, urte bat edo bi, eta gero hasten zera lantzen. Bai. Eta zuek lantzen duzu edo zuek saldu ze? Saldu, bai. Lantzen du gizonak. Beitu. Ondago, eta hor dago semiak eta laguntzen. Familia, hau da familiko negozio bat. Familiko negozioa, karo, baserrian arrautza ekologikoak, bestea joan egur bila, gero zuek saldu. Etortzen gara ferira saltzera, eta hola tratzen dugu biziek, poliki, pixkanaka. Eta duintasunez. Oie, eta duintasunez diot. Bai. Oie, a tope, gero begiratuko dituteaz, zenbait eroste ditudan. Gero pastu. Agur! Ondo, como Dios, bai. Txofer joan unki, hemen jarrite. Laguntzak. Bai. Hau laguntzelia. Ja, etorkizunean zuk eramango duzu. Ez! Nor daki. Bai, heldu urte ja, pasteko dugu ni, zere. Lekukoa pasatuko diozu. Bai. Oso ongi ba, ongi za. Nire bertze urte parea jo du, Urte pare bat. Urte pare bat.
Baina, ja, lau bost urte denburuen ja hortxe hostieliko da. Vale, pues etorriko gara, 5 urte eta gero eta ongo zara bazutu. Toro. Zama jobilduko zen, Txoferkoa, Gaina, maitetu, txartelekin dibiltzea, Ikusten zaio, hombre, hori ibiltzeko. Horregatik torri jaunet, ja ikesteko beze, eta bideak eta jakusteko, Eta ero, ostatuko bideak ere, bai, egotzen zizko, Bai? Ostatuko bideak, bai, kado. Biardo denetan abili, Bai. Laneko eta parrandako. Egin bada guztitarako. Lana, parranda guztia. Bai, duda. Bagoz, a ber, karroza nola dagoen ikustera. Bai, ja zentien aukeratu politinak eta, ez? Polita izango da, fijo. Bai. Ongi pasa? Gauze bera, bilesker. Aio! Agur! Hementxe, bai, ze zabitzate hemen enborrakin? Bai, gara trontza egiten. Bai, eta hortxe daude bilagun, eramaten moztekoa eta guk segurre. Oso, ongi gero moztuko duzue? Bai, moztuko dugu, bai. Gelditzen garenean, gaten gara mozten binaka, bakotxak tronkillo bat edo. Zuek zarete bikotea? Bai, gaten gara aldatzen. Gaten gara aldatzen, bikotea? Jadia probatzeko, zein den bikoterik egokia? Bai, hoi dixe. Gaten gara, batzuekin, bertzatzukola. Ados. Eta ze, hau, igual, zer da, astoa edo zaldia eramaten duena? Mandua. Eta zeba eramaten du hau? Hoi da, gero, aitire bertzoi kuadratzen, eta hoi da gero ere kuadratzeko. Hor gero tabloiak egiteko. Beitu. Oie, a tope! Bai, a tope. Eta horrekoak zer dabiltzate hor? Ateratzen dira horrelako egur batzuk hor aurretik? Ateratzen dira egurrek, bai. Eta ateratzen diren egurrek gero eramatetuzten gibelat, eta itentuzten ligetutala, eta ero baude herriko dantzariek makiloiekin dantzan. Makil dantza egiten dute gero? Bai, hoxe. Ui, hasiko zarete trontzatzen! Aiten aro, Tope. Eta zu ze zabiltza hor erdian? Kontzen pixkete gurre. Eta zaude ere arbitro moduan, dirudi? Doike. Claro. Entrenatzaile gise. Baina ongi dabiltzate, Bai, arrazongi. Ikusten da, egunerokotasunean egiten dutela, altxatu eta trontza. Bai. Ikusten da. Desayunetu eta trontzara. Eta batzutan ayuno, ezer jangabe baita ere. Bai, baina ez duzu inder berdin egiten. Egia, da aurreko egunean pasta jan behar da, Oia. Hidratoak eta. Doike. Oye, pues a tope, venga, bikote. Eskerbile. Zer egiten duzu gero makildantza hauekin? Bai? Osea, han prestatuta gero hemen makilekin dantzatu. Oye, ze ongi, kuadrilla. Gustoko duzue dantzatzea? Bai. Zenbat ensaiatzen duzue? Egunean zenbat ordu, a ber? Bat? Bueno, ez dago gaizki, egunean ordu bat? Bueno. Nahiko ongi, eta gero ja lasai. Bai. Oie, primeran, ze prozesu, egin duzue kriston kurrada, aurretik atzeruntz, ez prozesu osoa. Bai. Baina hor dute trontzatzen eta zuek trontzan eta ez zarete ausartzen? Ez. Nahiago zuen dantzatu? Bai. Ni ere. Eta gero erakutsi beharko diazue pausuren bat? Vale, venga, vale. Pues gero gaude, biletuko zaituztet, Vale. Ongi izan! A ver, zer izaet hemen? Ja, arro nekatu nagoia. Ja nekatuta, ja normal. Izorratu. Baduzu zertxo bat hemen, kolorete pixka bat, ez duzu makillajea ongi zabaldu. Zikin, Zikina da? Pantalan eguzia azkenia. Ja, normal. Eta zein da prozesu, zer izaete egiten?
Gu egiten du lurre xietu. Lurra xehetu. Baina, ze movida da? Ze movida da? Jefe, arron... Jefea da hori? Hori da jefea? Aizu, oi. A ver, guazen jefearekin hitz egitera. Bera. Nor da jefea hau? Juan Pedro. Kristo mala hostia dauka, Juan Pedro, zer moduz? Juan Pedro, ondo. Ongi. Oso ondo. Pixkat mala hostiakin. Bai, eske, langileak ez du fundamento patzen. Ez, baina lan biltzatela egun osoa diote. Lan mira ardua datentza. Favorez. Bueno, edaten dute baita ere, baina gari energia hartzeko izango da. Energiak ez, ure, emara ure. Ura, bale, zuz edaten duzu, baina puroa da hori, ez? Nausena, claro. nauseo pixea jago. Bale. Baina ekartzen diezu ura? Ure? Bai. Mezko aiteko, edateko ez. Baina ekarri edateko ura eta gien ez dute da ardua edango. Ez. Ez da jateko zutela. Zute. Ez dute jateko? Bagarri behin, egunia baino, larri. Larri. Hostia, iten du, dena motel du. Zenbat pagatzen diezu? Pagatu? Bai. Esklaboak dire. Ze? Esklaboak? Bai. Esklaboak zarete zuek? Oie, pagataren zerbait? Favore, ez dute gala egiten. Venga! Ai, azten horako mala hostia duten Juan Pedro zen, ez? Juan Pedro. Juan Pedro, bai. Bai. Juanpe. Eta puro hori ja dijoa, porque... Bai. Bai, nongo bada, kubatarra. Arpatu dut hau, kajonian eta... Eta epalante. Bai. Kubatarra izango da, nik uste. Baztangoa ez. Bai? Bai. Ez da bit. Baztan. Bastan jartzen du egia da, bastangoa. Bueno, guazen ze, Juan Pedro dauka kristo mala hostia. Esklaboak dituela zu. Me kaguen du. Bera, zain zarete zuek hemen? Hemen teia goratzen. Teia goratzen? Bai. Horre, egiten ari teia eta gero zuek goratu. Bai, hemen gaten dire sekaderora, hemen egoten dire demora bat, eta gero gaten dugu zure ja egostera. Behitu. Bai. Baita zuek zarete ere Juan Pedroren langileak? Bai. Arron bortxatue. Bai, porque Juan Pedro kristo mala hostia dauka, Ni lertu, buah. Lertuta! Bai. Gaina, jornal guti gainera. Hau, miserie, Ikusten da, bai. Guztia zarete behar. Izerdie, baino gero rekompensa guti. Eta zer edaten duzu, ure edo ardoa? Ure, hemen. Ure. Hemen ez da ez du golago privilegioik. Eta jan ze jaten duzu ez, esaten du Juan Pedro ez dizutela ez ere ematen. Aldike, gazna eta txokolatea eta... Dogei pixke deuele bai baino. Bai. Txaitu ardu bat. Hemendik ere jarraitzen du? Bai, ez dakitzen teiere hemen. Hemen zer duzue? Teia montatzen. Txapuza hemen. Txapuza bakarrik. Ez dago da teia utzi bertik hartzen. Bale. Hortzio jefia motozikleta batekin, gai bera. Ja, ikusi dugu, Juan egon gara Juan Pedro, ez, deitzen zen. Fundamentu egiten. Ja? Arron jefe txarra da. Kristo mala hostia dauka. Bai. Ez du jataka balia. Eta zu zer zabiltza hor, jarri duzu area edo hau jarri du area hor gorputzean. Hori zer, kutisa mantentzeko. Ez. Sekatzeko eta. Bale, ados. Eta hau zer egiten du, Juan Pedro? Pascual. Zer moduz Pascual, ongi Pascual? Neketan dago teia tireka. Normal. Marko jozue jai, Pascualen, eman jai. Ardo tragoatekin hobi biltzen da. Bera ezin du ardoa edan zu? Bai, aldu. Pizki bizitzeko. Bale, ongi zan? Bai, aion. Aizu, baina zer da hau? Que vas con el coche tú. Los jefes, que los tienen ahí, ahora vienen. Vale. Vamos a verlo, pixka bat. Ez zekiela euskeraz. Karo, kotxe horrekin.
baina ber, zuek nongoak zarete? Iruritakoak. Baina ze karri duzue, herri osoa zaudete. Hombre, bihar den bezala. Telleria eta zuek ze zaudete hemen dantzan. Haiek lanean zuek dantzan sinba. Bai. Gu akompainatzen pixket. Denbora paster asko zaudeto lanean baino. Bai. Eta kotxe hori nondik atera duzue? Pues alkilatu dugu. Baditu. Eta Iruretarako? Hoi da. Perfecto, eta zein da plana, porque nik uste planik onena duzuela zuek. Hemen denbora pasta. Bai, pues hemen akitzea gero karrozak eta gero bazkari eta besta pixke eta kontzertu eta kustia eta gero bestara. Oye, pues a tope, topera, gainera badiru dizuela ebrik egingo, ez? Ja, espero. Espero dut bai. Atzo 30 gradu eta gaur zer? Ja. Baina dago goxo. Goxo dago, egia da. Positiba izan behar gara. Bai. Kara baiet. Oye, pues ongi pasan. Bai, mil esker berdin. Ale, aio. Baina ze elegantzia zuena. Eskerrik asko. Zer izara, jaten, jan daiteke, hori ere? Hori bakarri lehendabiziko klasearentzat da. Ui! Gu gara Condes de Olivera. Condes de Olivera. Eta nongoak? Oliverakoak, claro. Hori da. Baina Olivera zer da, herri bat? Karo, ezin du hitz egin. Eske lehenengo klasekoak ezin dute hitz egin jan bitartean. Bagoaz, itxasontzia galdu behar dugula. Zuek zaire itxasontzikoak? Bai, orai bagoaz Ameriketara. Emango izkiazu ipezata, eske nik ezin dut pasajea erosi. Ez, markatu. Baina zuek lehenengo klasekoak zarete dirua duzue. Bai, baina ez daukagu. Ez daukagu hemen, markatu. Eta zu bipezeta emango izkiazu? Zer? Bipezeta? Ez dituzu bipezeta? Ez du. Francisco Javier. Dios, Francisco Javier badutzen nahiko ongi ez dituta, Bai. Instrukzionau. ¿Cómo se dice? Instruido. Ezin da nahasi klase desberdinak. Ai, madre mía, hace familia zu. Zarete, itxasontziko zerbitzariak? Bai, jugala beratzen krietuek. Kriatuak? Bai, hemetxe dakute lan. Oliverako kondeen kriatuak? Batugu hiru dukez, markez eta denenak. Denenak. Lan gabiltze bai. Eta kafea, eta nahizu kafetxo bat gaizka? Nahizu kafetxo bat? Ono, nada, gure baserrikoa. Goxoa. Goxoa, egia esan goxoa. Bileske. Oso ongi, kriatuak oso ongi digun zuen. Baina ezin zarete zuek Ameriketara joan edo? Bueno, aberatxekin eta Ameriketara ere lanera. Osa, eramate dizuete lan egiteko haiekinan. Hemen di bastandik Ameriketara eta beti lanian. Familia utzi edo, oi bai, bitu bendator. Bueno, guk ez dugu familia, gure familia aberatxak dire. Ai, amatxo maitia. Bai. Aberigo naiteken itxasontzira banoa eskatzera, igual zuekin joateko. Hala, jo? Agur! Oze. Adelaida, Olivera Marquesak ari daira zure deika. Bai. Zer nahiko dute? Champaña. Champaña, seguro. Ni kafetxo pixka bat. Bai, nor da torormeka, hauen zot. Nor da, lagunen bat? Bueno, bai. Amerikano izan bada. Bai. Amerikano bastandena etorri dena. Exact, bai. Bagoaz. Ni nahi dut igo barkura, eske zer daude tipo hauek? Pues aberatxak bat ere bastandarra gaten dena Ameriketara. Igo bai. Ez da kostumbrete. Abomitau, baina ze ostras, egin du. Baina hau da antzerkiaren parte edo hau da. Ai, nire Montrezu, izutu naiz. Bueno. Igo gaitezke barkura? Ezin da igo. Bagoaz, horre, oka egin duen ari galdetzera berzen moz dagoen. Vale, ongi izan. Berdin, Adelaida. Aizu, mutil, ongi zaude? Bai. Induzu pixkat oka. Bai.
Zer dira, gaietak edo gaizki... Lehen nabiziko aldia barkoan eta... Claro. Nongo zara zu? Ni, bastandarra gartzaingoa. Eta bazoaze Ameriketetara? Pobrezi eta etxetik igorri dakote, diru pixkete etxekoi jateko eta bireltzeko eta diru pixket dire besteko. Eta postasunarekin zoaz edo pixka tristurakin? Tristurakin, familia, anai arreba gotzi. Baina zeba ari, pixkat gaizki tratatzen dizuet hemen, Marinen hauek. Bai, pixkat. Bueno, esaiezu pixkat zerbait bateko kamomila bat edo triparandako. Ongi zan? Ai, berdin. Zuek, baina zertan ari zarete? Gu, zapelgorri bile. Nie, pagar repartitzen. Hemen sartu Pagar repartitzen? Pakete, hemen. Zuk ere zure barna, venga. Venga, zu barna. Aitu gaizka! Venga, lurrera. Sí, hombre, ez. Bela uniko. Esko goiti. Nondire zure lagunek? Ez ditut lagunik. Nola ez zure lagunik? Badituzu. Ez ditut lagunik. Mira, astoa bonetakin, hori eran kontrenkantzia. Hau buelta. Juan naiteke? Egaten duzu boltsuan. Ez errez. Hartua. Ez! Bueno, makillaje eta gutxi gehiago. Bai. Zure usten dizu. Vale, eskermile. Adiós, Baina kasu eman, Vale. Ahí va de Dios, Ahí va. Ahí va de Dios, ni manoa. Agur. Zer behar duzue? Irine! Emaiezu! Irine, favore! Aizu, kontu ze guardia horiek, hartu naute eta garri naute belauniko. Zi. Eldu dire! Juan! Argitu bardu! Irine! Argitu bardu, finte! Fite! Horzue, Irine. Eldu dire. Bai. Argi bilauniko. Argitu bardu, bazi berrire. Mila esker. Kaixo, bikote, zer moduz? Ongi? Elbetekoak zuek? Bai. Eta gustora, gaurko egunean? Bai.
Karo, pisutxua da, erabateko horratu guzoan? Zerran. Ez, bian artean tope. Bai. Oie, oso ongi. Ba, disfrutatu, Gaina jarri zarete eleganteak, Hor Espainia margotuta, hau, lekito edo, nola ditzen dira, Hauek, ez da egit. Tiranteak edo, tiranteak, Oso elegante jarri zarete. Bai. Hombre, egunak ez, behar du. Bai. Oie, ba... Bere biltzarra. Bakarra da, urtean bakarra. Ja. Eta ze nolako eguna dau, politena, urtean politena? Bai. Ba, disfrutatzera orduan, ez da? Bai. Venga, pues. Hau ez da bertzun esan bezala izuela, kriston beroa. Karo, aurten izan da euritxua. Bai. Bueno, ez euritxua, baina pixkate, ez, epelagoa. Bai. Oie, ba, disfrutatzera, bikote. Bai. Mil esker. Ongi zan, agur! Zer zaude ben zerbizatzen? Bai. Zer da hori, salda beroa kafea? Etxeko salda, beroa. Frogatu daiteke? Klaro bai, hartu. Frogatuko dugu, a ber, salda beroa. Hostia, oso beroa, bai. Kreston beroa, zoia zuen. Eta gain gozo utzina bola hotxi gabe. Claro, normal. Hombre, bai. Ezango da salda eta eskalimotxoa, Oida, ez. Imposible. Ezin da. Imposiblea duke. Eta zei zarete hor, salda egiten, oiarrako... Elbeteko herriko boda baten bere kotxeako azken boda. Eta lehenagoko bazteretan iten den salda, gero bada gisadu ere bai, etxeko bildotxa eta kroketak ere bai. Eta gero bada boda ezkontza bat. Ezkontza bat, nor ezkontzen da? Oi, hau! Elbeteko bi gazte, daude atzean dantzatzen. Ui, ikusiko dugu. Bai. Ligatzen orain. Segura, Herriko plazan, Elizondako plazan egonen da Bodorrio. Bodorrio, pues aragoaz. Bidatuek. Perfecto, aragoaz. Pues ongi izan eta eskerrik asko saldagatik. Ez da deusede. Pixkat epeltzen duenean ja edango dut. Zei zarete hemen, lan. Zuritzera igara. Arropak zuritzen. Zuri, bai. Zuri, eta nola egiten duzu ezen, nire San Ferminetako arropa daukat oraindiken guztia garbitu gabe, nola egiten duzue? Ja, arrokara hortik, hasi galditen hortik, neriarita, erritatzete berak. Bale, berek azalduko daut. Hemen azten da prozesu guzie. Bale. Nire lankideak errango datzuten nola iten den. Venga, kontu ze, tortzen dela menmeka hauen zotz. Aher! Ba, venga, guazen ba. Ui, ardo ere, bira, akitu dira. Bueno, hemen azten da prozesua, ez? Zuritzeko prozesua. Zu beste prozesu batetan zaude sartuta. Kroketaia gastatu dira. Kroketa, joan dire... Joan dira, ziztu bizian, karo. Nire salde eman diat eta erre dut mingaina. Esperatu harko pixea. Karo, epeltzen denen arte. Galdetuko digu, nola zuritzen duten oiala. Zer dioten, nola azten da prozesua? El prozes! Lehenik berotzen dugu gure, eta botatzen dugu dena ontzire. Gero, zapi bat batzen dugu gainean eta errautxe xuritzeke. Errautxe, bai. Eta horrekin ja xuritzen zen ordu hau nintzako martziren hor barnean eta botatzen du errautxe zerbait eta horrekin garbitzen da rasongi. Eta San Ferminetako arropa ere horrela garbitzen da? Horrela xuritzen da? Bai, nik uste bai, probatzen alda, Probatuko dugu, ez da? Da, teknika, lehenagoko teknika, orden. Bai, lehenengo gauzak beti funtziatzen zuten. Beti, hoi da. Eta hola, uste duzu, xuri-xurie. Bai, egia da. Oie, ba, animo, neskak? Mila esker. Ongi izan. Ongi pastu.
goxoa, Rot! Konta iguzu Elisalmenta, Gu, angulak. Angulak, ikusten da. Angulak saltzen ditugu, bai. Heldu gara, partatxean egon gara, arrantzan egon gara, eta... hotel bat. Ta, bodetan, ezkontzetan, bazen manjar. Ta, gu gaten gara Irunera, Irungo porture, ta, erazten dugu angulak. Perfecto! Haizu probatu? Bai, noski. Probat, hombre. Probatu salta, ez dut probatuko Hau, angula. aixe goxo. Zelan, krem de la krem. Nabaitzen da, krem de la krem. Ikaragarria. Nahizu gehiago? Vale. Gero gehiago. Bertzeraz, beteko zara. Hori da, ezkontzara joango naiz, gombiatuta nago. Hola. Beti. Etorri, dantza batzuk egingo ditugu. Venga, pues. Ongi izan, agur. Aio! Hombre, nobioak! Nik jarraituko duzuen, zer moduz? Urduri pixkot, baina, Urduri. ja, makurrena pastu orai bakarri falta ospatzea, Ospatzea, dantzatzea. Bai, Eta gauean zer, su artifizialak edo? Igual bai. Igual bai. Zu ez? Denborak akompainatzen badu, ingo dugu. Hombre, bai, ez. Oia, ongi pasatu! Mileske, berdi! Mileske. Zer moduz kuadrilla? Elizondonkoak azkenengoak? Bai. Baina, gustora. Berenak? Azkenako berenak? Bai. A tope. Bai. Beti. Eta zein duzuek arrozan? Galartzako azken bustie. Eta, jongo naiz ikustera, ala ez? Pena merezi du? Bai. Pena merezi du? Bai. Ba, jongo gara. Ja egon zarete hor esperoan, kriston denbora, ez? Baina gustora. Ba, bagoaz ikustera, nahi duten karrozan? Bagoaz, ez? Ikusi daiteke, ez? Bai. Mietuta nago. Bai. Venga, ba. Manoa. Agur! Zer dugu hemen, matxa? Galartzako matxa. Gaber, frogatu beharko ditugu, a ber. Onak. Claro, baiet. Goxoenak, ez? Bai, galartzen dena ona. Dena ona, galartzan, a tope. Ui, eta hau ez elegante, zer daude hor jaten? Bustiek? Ui, kontu zen. Galartzako azken bustiek. A tope, senyorak, Bai, elegante. Eta zu ez ez zerbitzatzen? Bai. Lanian. Tokatzen da lana egitea? Bai. Ui, eta hauek? Behitu zeinen elegante baita ere? Ostatuan? Hemen musian. Oie, gustora. Zer elegante, zu. Eta hauek zezetan bintzaten mendik? Hauek lehenago galarzan, ez zen bakarrik ostatu eta jatetxea. Ere tortzen ziren ardoa bil eta hola baserrietaik. Eta hori irudiketu nahi ginoen. Hori dira ardoak? Bai, ardoa. Osoa dago probatu duzu? Bai. Karo, matxa hona bali badago ardoa, ere? Claro, baiet. De cajón. Bai. Oie, guazen, ez da git, nona guaz? Zerbait ikustera hortik? Ongi pasa, joan dira, Bai, tranqui. Apa zerbitzua, apa langillo. Bueno, bukatu da ja, guztia arrastoak hemen, baina ez dago ja inor, zegoen giroarekin ja guztiak etxera, eta juerga bakoitza nahi duen modura bukatzera. Así que, hau pazuek!